totum revolutum hori guztia gutxi balitz, ekialdeko Alemaniaren erdian, norena zen oso garbi ez zegoen hiri bat geratu zen. Berlin. Sobietarrez gain, hirian 3 tropa aliatuetako soldaduak zeuden, Ameriketako Estatu Batuak, Erresuma Batua eta Frantzia, alegia. Honek Berlin 4 zatitan banatzea ekarri zuen, tentsioak nabarmenak ziren, eta bai, hau ez zen hasiera besterik. Me encanta el cine. Ameriketako Estatu Batuek Europa berrera ikitzeko Marshall Plana jarri zuten martxan, eta kontinente zaharrera dirua sartzen hasi zen. Berlinen elkartu ziren 3 aliatuek indarrak batu eta euren eremuak batzea erabaki zuten. Berlin bitan zatituta egotera igaro zen. Berrera ikitzearekin hasi eta hiria bere normaltasunera itzuli nahian, dibisa bakar bat izatea adostu zuten aliatuek, marko alemaniarra. Berlin mendebaldean jaiotzen ari zen sistema hori liberalismo ekonomikoan oinarritzen zen, eta sobietarrek eredu horren zabalkundea eteteko Berlingo lurmuga guztiak itxi zituzten. Ondorioz, mendebaldeko Berlin lurrez inguraturiko irla batean bilakatu zen. Aliatuek ordea, Stalinen atsekaberako lehengai zein baliabideak airez sartzen jarraitu zuten. Ah! Oie, mesedez.